Nik arrakala digitala diskriminazioarekin lotzen dut. Mundu diskriminatzaile batean bizi gara, dena da diskriminatzailea. Nik uste dut diskriminatzaile hitza ezagun batez ere euskarari lotuta egin dala. Adibidez, apustu ingo nuke gure amak, orain gutxi arte, diskriminatzaile hitzaren esanahia etzekiela euskararekin eta lotu duten arte, ez da? Euskara diskriminatzailea omen da. Bai lanpostu publikoetarako, eskoletarako, bizitzarako, noski dela diskriminatzailea, izango ez da diskriminatzailea. Saltzen digute askatasun pertsonala izango balitz bezala, iruditzen zait, eta iruditzen zait gu ohartzerako sekulako gola sartu digutela kontu guzti honekin. Gaur egun peajetan ez dago inor, aireportutan ez dago inor, supermerkatuetan zailagoa bihurtzen ari da norbaiten, hau da, pertsona fisiko bat dagoen tokian ordaindu ahal izatea zure produktoak, eta iruditzen zait, badaukagula hor ze pentsatu handia eta zer egin handia. Ez diot denak fisikoa eta aurrez aurrekoa izan behar duenik. Agian bagaude belaunaldi batzuk unekin jaio garenak eta erraminta hauek guretzat oso erabilgarriak eta izan daitezkeenak. Baina badago beste belaunaldi bat edo besterik gabe hori egin nahi ez duena, eta nik uste hoiei ere aukera eman behar zaiela, izan aireportu, izan udaletxe, izan autopistako peaje dena delako tokietan, eurek nahi duten aukeratzeko, baina izan dadila aukera bat, eta ez bortxaz inposatutako gauza bat.